dantza tradizionalaren infantilizazio handi bat badagoela, baina uste dut hau dantzan bezalaxe beste jarduera askotan gertatzen dela, hau da, gaur egun guraso geran askok, kokatu behar dugu umea, eta ze polita gelditzen da nire umea kantuan, dantzan, bandan jotzen berdin zait, hor, baina askotan sinistu gabe, benetan jarduera horretan, bide bat egin dezakeela, etorkizunerako egin zaizkioken balore positiboak eta bar. Orduan, eta hori gero, azkenean difuminatzen doa, benetan gauza baten ez duzunean sinisten, ikusten da jendea oso aldakor, aktibidadetik bestera, ikusten da gehiago familiek hartzen dituztela aktibidade hauek, dantza bai, bino beste asko ere, soilik denbora pasa moduan. Ez dakit, gutxi dan, edo igual izugarri asko dan dantzan dabilen jendea. Alde batetik, garai batean egia da, segurazki dantzan zengon jendea, dantzataldeen inguruan bakarrik zebilela. Eta gaur egun usteet, diversifikatu dela, eta proiektu oso ezberdinak daudela, eta jendeak dantza egiten duela modu ezberdinetan. Dantzataldetan bai, noski, zorionez, eta dantzataldetatik kanpo sortu daitezken bestelako ekintzetan ere bai. Larritasuna ikusten diot, momentu honetan dantzaren sustraitze edo errotze edo edatze sozial horri genero berizketaren aldetik. Hau da, hor nabarmen ari gera okerrera egiten. Gero eta estereotipatuagoa eta gero eta goiztiarroagoa da umeen genero identifikazioa bai bere buruarena kokatzea eta baita jarduerak, gizartean ikusten dituen jarduerak, zela dauden sailkatuta generoaren arabera. Eta ondorioz, dantza gero eta femenino bezala jasotzen dute umeek, iruditzen zait, oso kalte larria gizartearentzat oro har. Ze gizarte honen erdiak, gizakiarena berezkoa den jarduera bat, dantza, zeina unibertsala den, kultura guztiek, historiako epe guztietan dantzatu dute, eta genero guztiek, bai? Momentu honetan, hori gertatzen ari da, bakarrik, genero batekin lotuta jasotzea, identifikatzea, eta gizonezkoak mundu hori alde batera ustea eta galtzea. Gizonezkoak ari gara galtzen dantza. Eta horrek ondorio kalteak garria ditu gizarte osoarentzat. Eta gure gizarte maskulino eta matxista honek emakumeen jardueratzat identifikatzen dituenak jerarkikoki ere garrantziari dagokionez bigarren, hirugarren mailan edo desagertuta jartzen ditu. Eta orduan ez dugu bisualizatzen, ez dugu perzibitzen, ez dugu balioan jartzen, eta ondorioz horrekiko politikak eta jarrerak, inkluso komunikatiboak ere, erabat desorekatuak dira. Tradizioa jartzen dela aitzaki huts bezala. Ze benetan tradizioan arakatuz gero konturatzen zea diskurso guzti hori faltsua dela erabat, eta ez duela inongo zentzurik. Eta gainera erantzuten dio, gizarteak daukan behar bati gizartea generoaren arabera zatitzeko. Ez dudala ulertzen zergatik izan behar duen hori. Hitzein dezagun pertsonaz eta ez gizon eta emakumeetaz. Hitzein dezagun pertsonaz eta kitxo. Zenbatetan gertatu zaigu guri orain egoerak makilatzeko, Oier edo Jon etorriko zea dantzatzera, baina etorri etorri neska batekin. Zertarako behar duzu neska hori, zure egoera makilatzeko, oraindik dagoela, gizarte honek daukan estigma horretatikan gizartea generoaren arabera zatitu behar duela, ez? Non hor ageri da erabat, eta uste dut berdintasun politikak askotan esango nuke ez dihoaztela norabide zuzenean, itzen dezagun dena gizakiak era eta punto, ez? Guri gertatu zaigu, esate baterako Kukairekin Oskara ikuskizunean, oholtzan 5 gizonezko daude. Ez bazterketa zera bateatik, baizik eta erabat zirkunstantziala izan da, eta gainera uste dut, zutela inungo matxito jarrerarekin, baizik eta adierazten dutena eta diskursoa eta bar, beste erabat beste norabidetan dijoela ez. Zenbatetan emanaldi oro daukagun galdera hori
mahai gainean, ez da. Nik uste dut gure ibilbideak ere oso baldintzatuta daudela gure generoagatik, eta ez dela kasualitatea, Euskal dantzan dantzari bezala gehiengoa emakumezkoa nahi izatea, baina koreografo, irakasle, zuzendari, hau da, ardura, botere eremuetara junda gizonezkoak aurkitzea. Ez dut uste hori zirkustanziala da nik. Eta orduan jartzen, hori ezin dugu naturalizatu.